Kaixo, bideo honetan galderak zelan esportatu eta zelan importatu daitezkeen ikusiko dugu. Nire ustez, galderak dire Moodle plataformako jarduerarik igual zailenak edo denbora gehien eramaten digutenak, bai? Eta orduen askotan, beste batzuk egindako lana guk erabili ahal badugu, askoz ere komodoago izango da, eta beste inok gure lana erabili ahal badau, askoz be aberatsago izango da. Bai? Orduan, lehenengo eta behin ingo dutena da, joango naiz galderen atalera, bai? Eta esplikauko eta portsu bat hau kategoriak zer diren. Oinarte indoguna izan da, galderak egiten joan gara, baina batzutan, komeni jaku kategorietan salkatuta egotie. Kategoriak izango lirateke, karpetak, gure karpetak. Bale, orduen, kasu honetan adibidez erantzun laburra dekote ziru. Sortuko dut kategoria bat, erantzun laburra izena dekota. Bai? Ipini neiken, ez dakit, algebra, eta bertan algebrako ariketak. Bale? Kasu honetan, erantzun laburra. Orduan, joango naiz erantzun laburrera, joango naiz galderetara, eta ingotena da, honek, erantzun laburrekoak, eroangotaz, ona, mugitu. Eta hemen dekotez erantzun laburreko karpetan, 3 ariketa. Eta holan sailkatuta eukikotez ariketa guztiak. Bale? Orduan, irakutsiko dutzu zelan importatu eta zelan esportatu. Horretarako, joango naiz beste ikastaro batera, ikastaro honetan badekot kategoria bat Wirisquiziz izena daukana, eta honek ariketa guztiak esportatuko ditut gure ikastarora. Orduan, lehenengo eta behin, inbar dutena hemen da, esportatu. Esportatu, eta erabiliko dugun formatua hau da, Moodle XML. Galderak fitxategi batera esportatu. Hemen dagoz esportatzen, eta hemen esaten dau. Klikatu esportatutako kategoria fitxategia deskargatzeko. Klikatuko dut, guardar artxibo, aceptar, eta listo. Hemen txedekot. Kaldetegia, matematika, egaratu, eta. Orduen, bueltatzen da orain nire ikastarora. Eta hemen, behar dutena da, importatu. Joango naiz galdera guztietara, badezpada. Importatu. Importatuko duten formatu izango da hau, Moodle XML. Eta hemen, igotako fitxategiak importatu. Orduan, examinar, hause da, deskargetan, hause izan da, fitxategi hau igo, importatzen dago, jarraitu, eta hemen txedekot Wirisquiziz, importatu dutez, honek 9 ariketa. 9 ariketa importatu dutez, ikusi duzue zelako era errezean. Bale? Venga, beste batera arte.